Esperientzien plaza bat edo antolatu dugu, 3 esperientzien berri jasoko dugu, 3 desberdinak, eta lehenengoa Nora Salbotxek azalduko digu. Nora Salbotxe Elizondoti dator, eta bera Nafarroako Unibertsitate Publikoko Hezkuntza Sailean irakasle da, urte askoan eskola txikien inguruan eta jardundako orduan hezkuntzatik abiatzen den egitasmo baten berri emango digu, ez? Elizondon bertan garatzen dena eta nolabait harremanak, parte hartzea eta herrian esango dugu herriaren hirigintza urbanismoa edo eremu batzuk eraldatzea bai fisikoki, baina baita ere harremanen eraldaketa horretan lotuta dijoan proiektua aurkeztuko digu. Orduan Nora, nahi ordu erditxo bat edo, egingo dugu, eta, ahotsarekin pixkate larri dabil, mikrofonora gerturatu. Edo mikrofonora gerturatuko dut, atxaldean, aitzen zait, bai? Bai, ados, posten naiz. Gero nahi baduzu bukaeran, ez da izanen saiatuen naizelako, bukaeran pasako izuet, erremedio zerrenda, olako luze bat, denetarik egiten alda aukentzeko, baina nik ez dut lortu eta dena probatu ditut. Hala ere, hauek esan da. Tira, gaurko, lorearen, bidali zidanean loreak erronka edo proposamena edo, kitzik agarria zela erranion, eta horretaz gain, aski beharrezkoa iduritu zitzaidan. Gainera gaur egiten ari garen ariketa horretan ez dela, hezkuntzatik, arkitekturatik, tira, eremu desberdinetatik hausnartzen edo. Ordan, erronka, planteamendu horretan maitasuna politikoa da, eta espazioa, eta bar, eta hortik egia esan normalki beste planteamendu batetik edo bertze ardatz bat nagusi hartuta aztertzen dugun gaia da, saiatu naiz pixka bat galdera horretara ekartzen egin izan duguna edo egiteko nahian gabiltzana edo ez dela. Ordan, lehenbiziko gauza espazioaz ari gara, espazioan azteko erranen dugu subjektu klase bat aritzen da, bizitzen du, autogestionatzen du nahi bada, Oianek lehen aipatzen zuen autogestioaren bide hori ez dela, eta subjektu horri buruz bi hitz edo bai aipatu nahiko nituzke hasteko eta behin. Zer motako subjektua da espazio horietan dagoena, eta hori kontutan hartu beharko dugula uste dut, are gehiago baldin eta defenditzen dugun subjektuak azten eta ezten garela gure inguru giroarekin eta bertan dauden lagunekin, komunitate horrekin elkarrekin zan. Ikuspegi soziokritiko batetik edo kultural batetik edo nahi bada eraldatzaile batetik hori kontuan hartzeko lehenbiziko idei bat iduritzen zitzaidan, eta ordan gaur saiatu naizena da hitz egiten aurraz, ni hain zuzen ere aurri buruz, aurren kulturaz eta aurrak espazioa nola okupatzen duten gaur egun, nola bizi beharko luketen, ze eskaintza egin beharko lietzaieken. Aitortuko izuet neurona batzuk eztarrian dauzkada laburuan baino eta igual kostako zaila pixka bat. Subjektu horretaz ez dela aurraz eta bestea espazioaz, aurrei eskaintzen diegun espazio horretaz. Jakinki espazioaz aspaldi hezkuntzaren munduan bai behintzat garbi edo aitortuta dagoela subjektu edo agente hezitzaile bat badela ere espazio hori. Zer nolako espazio eskaintzen ari diegun horren arabera alako aizialdi, alako praktikak, alako komunitatea edo sortuko dugu. Beraz, espazioa birmoldatzen, autogestionatzen, okupatzen, bizitzen ari duten pertsona hori buruz ere hitz egitea garrantzitsua iduritzen zitzaidan. Beraz, nolabait ere bi ardatz horiek espazioa sujetua, bi horiek elkartzen diren hor puntutxoan herri hezitzailea jarri dut, ez da, ongi ikusten ez, nahiko txikitsua da hor. Aurren kulturaz, beraz, loreak ere badak ipuzka bat honi buruz, izan ere herri hezitzailearen ekimena seguraski zerbait aituko zenuten lehenago, eta berak egin du hor lan marabilloso bat horren inguruan, nik azalduko izkizuet idei oinarrizko batzuk aurren kulturaz edo, bai? Ez dugu erraz aitortzen
aurra subjektu politiko gizara, bai? Gure jendarte honetan, bai aitortuta edo ohartuta gaude emakumeak subjektu politiko garrantzitsu bat garela, edo gazteria, edo dena delakoak, baina gutxitan aitortzen diogu aurrari, ez? Jite hori edo estatus hori edo ez dakin nola esan. Hau oso ongi definitu zuen Malagutxik, italiarrak, berak esaten zuen, haurtzaroa ez dela balio absolutu bat, ongi badakiguna, nera bezaroa ez den bezala, eta bar ez diren bezala, alegia kulturalki ere eraikitzen den idei bat dela. Naiz eta egia da kultura gehientsuetan nolabaiteko haurtzaro bat baden, baina nolabaiteko ez denak berdinak, bai? Badugu gure aurrak ezteko eta ezteko modu zehatz bat kontutan hartu beharko genukena. Jendarte eraikuntza bat baldin bada beraz, testuinguru politiko-kultural konkreto batian ematen dena, bai? Beraz, hor, zentzu politiko horretan ez dela. Eta eraikuntza horretan, bai behintzat mendebaldeko jendartetan aurrari buruz egin dugun eraikuntza horretan, normalki beharrak eta utxuneak dira erdigunean jarri ditugunak. Alegia, ikuspegi konpensatorio batetik edo egin dugu eraikuntza hori, bai? Eraiki dugu haurtzaroa zer den. Eta gutxitan aldiz jarri ditugu eskubideak erdigunean, bai? Eskubideak, bueno, bai, esango dugu, bai, badu etxe bizitzarako eskubidea, badu elikadurarako eskubidea, baina ez bera aitortuta subjektu aktibo baten modura, bai? Hori defenditzen zuen, garrantzitsua iduritzen zaite kontuan hartzea, hau izanen delako zein zuzen ere abia puntua, bai? Guk egiten dugun planteamentua aurra subjektu politiko bat da, eskubideak dauzkana, eta gainera eskubide hoiekiko eta bere bizitzari buruz, munduari buruz, iritziak dauzkana, bai? Normalki kontuan hartzen ez ditugunak, ez bada esateko bire ze graziosoa, nire alaba, nire semea, ze gauza, ez? Anekdotaren planotik normalki ez dugu jasotzen edo, bai? Orduan hori, aurren gaitasun eta ahalmenetan oinarritutako aurren irudi berri bat eraikitzeaz hitz egiten zuen Malagutxik, eta aldi berean, hauek bereak dira, esaten zuen, aurra, biztan da guk bat egiten dugu horrekin, aurra pertsona sendo, indartsu, aberats eta gai bat dela, bai? Olako aur bat aldarrikatuko dugu, indartsua, kuriosidadiak ematen dion, edo ezagutzeko nahi horrek ematen dion, horrek indartsu bilakatzen duelakoz, sendoa erlazioan elkarrekintzan eraikaitzeko duen gaitasunean, aberatsa gai delakoz teoriak eraikitzeko, naiz eta lehen esan dudan bezala, batzutan guri iduritu, graziosoak eta hortan gelditu, bai? Egiteitu errealitatearen interpretazio batzuk biztanda ez direna gureak, askotan, sozializatzen hasten gaituzte jaiotzen garen une beretik, baina orokorrean bai esanen nuke hemen gauden honak, igual ez prezizki justo jakin eta euron jardunaldietara etorri zareten honak, baina normalki heldu honak baino askeagoak direnak, eta ez hain mugatuak, patriarkatuak mugatuak, kapitalismoak mugatu, eta barrek ez hain mugatuak, bai? Normalki askotzere askeagoak direna eta hanka sartzeko edo beldurrik gabekoa direnak, bai? Eta hor, ez dakit, tasun eta ismo, horiek denek pisu gutxiago daukate segurazki beraien iritzi emateetan, bai? Gu menperatzen edo zanpatzen gaituzten horiek denek, bai? Eta ez dakit anekdotara edo adibidetara edo baden edo ezkagulakoz mila gure seme-alabekin, o hilobekin, o lagunen seme-alabekin, edo ikasleekin eskolan aritzen baldin bagara ez, baina hola, hiru anekdota motx, Antxon, Amaiurko haur bat, bere ikaskidei aurrezkuntzako gelan kontatzen Euskal Presoen banderolak zesan nahi zuen, beste lagunek galdetuta, beste lagunek niri galdetuta, ni nondik atera ez nekiela, bai? Eta hartan erantzuten die, arizkungo presoak arizkunen egon beharko luketela, ez lapurrak, arizkunen egon beharko luketela, erratzuko lapurrak erratzun egon beharko luketela, eta Amaiurko lapurrak Amaiurren egon beharko luketela, ez? Zentzuzkoak direnak,
Eta bada, beste bat asko gustatzen zaiten, Mari Carmen Navarro pedagogo bada, eta hezitzaile bat, eta haurrezkuntzan ibili da urtetan, liburu pila bat argitaratua ditu, bere eskolako eguneroko bizipenetatik idatzitakoak, eta badator praktikaetara, magisteritza ikasten ari den bateon bat, eta orduan esaten die ikaslei. Bueno, mutila, neska hau, dena delakoa, magisteritza ikasten ari da, eta maestra izan nahi du, eta jakin beharko luke maestra izateko. Eta orduan, aurri galdetuta, erantzuten diote, jakin beharko luke kantatzen, jakin beharko luke antzerki egiten, jakin beharko luke dantzan, jakin beharko luke poemak errezitatzen, jakin beharko luke noizbin kaguria serre ematen, eta egunero aurrei begietara begiratu beharko lieke. Hortik, magisteritzako graduko programa bat egit daiteke, bai ez, niretzat bai, hortik hitz egingo dute. Olako beste 1000 anekdota badira, nolabait ere pixka bat, esaten dudanean aberatsa gai da, irudimentsua da, eta ez diogu kasu egiten termino politikoetan, bai, hortara nijoan. Aurrei buruz, enez gehiegi luzatuko ze, estenaz, gainera, espazioaz hitz egingo dizuet orain, bai? Espazioaz, leheno aipatu du Oianek kalifikazioarena, klasifikazioa eta kalifikazioarena, ez dela zerbait espazioari buruz. Espazioa hirigintzan gaur-gaurko kalifikazio horren ondorioz, besteak beste, jolaserako espazioak eta denborak, ze espazioekin batera dator kasu honetan, nire ustez, mugatuta daude. Mugatuta erabat kortxelatuta edo partzelatuta edo, bai? Kontuan izan da guretzat jolasa, edo nik defendituko dan postura, jolasa plazera badela, baina aldi berean ikastea ere badela, eta badirela eta bar pila bat, tartean komunikazioa, tartean euskara ere, bai? Jolasaren ulerkera honetan, jolasa gaur-gaurko hirigintzan mugatuta dago erabat, getizatuta erranen genuke, bai? Eta ekarritut argazki batzuk, non jolasten ziren aurrak duela gutxi arte, o non jolastu gara hemengo asko. Gero honek badu, segunta zein neurriko herritik zatozten, gerta daiteke oraindik ere zuen herriko aurrak olako espaziotan aritzia jolasian, bai? Eta tokia handiagoa bada, hiria handiagoa bada, segurezki getizatuagoa dago espazio hori, jolaserako espazio hori, bai? Beraz, non jolasten zineten 70ekoak, hiri batekoak bazarete, alegia garapenkeriaren garaioietan, non jolasten dira aurrak gaur egun hiri txikietan, edo hiri txikietan, herri txikietan, hiri handietan. Orokorrean xuri eta beltzeko irudi bat, bai? Aurrak, batean, igual identifikatuko zuen burua, adinan arabera, txipitxapak lenguan saiatu nintzen alabakin eta jaitzaizkit atratzen. Kalean edo zein tokitan, kotxe bat noizbenka pasako zen, orduan retiratzen zara, bai? Herri txikiagoa bada gerta daiteke oraindik ere horrela izatia, baina nainez pixket orokorrean gaurko Euskal Herriko herri tipo edo prototipo horretan, bai? Prototipoak egin badira. Edo zein orubetan, bai? Etxezar baten erruinatan edo ondarretan, bai? Txapakin, kanikekin, makil batekin, loiputzu batean, non jolasten dira gaurko aurrak? Non daude aurrak? Ikustituzue? Hori aurren dako espazio bada. Aurren dako espazio bat, non aur bakoitzeko egonen dira 2 heldu gutxienez, bai?
Gainera ez daude hango inguruan jarri dizkieten banku hoietan, baizik eta daudela hortzen gainean, badezpada. Badezpada min hartzen duten, baina kontuz begiratuz edena foan da, plastikoa eta goma eta olako gauzak. Beraz, min hartzeko aukera gehiagik ere ez dirudi badagoenikan, baina badezpada, hortxe gaude. Hor, belarria jarriko bagenu orain, argazki honek audiorik balu, entzungo genuke kontuz, hori kaka da, eroriko zara eta olako gauzak, bai? Ez igo horren goiti eta olakoak. Esatute adituek, hezkuntza eta espazioa pixketa aztertzen duten hoiek, honek ez duela irakasten, edo ez duela bizitzarako irakasten, bai? Ez dit aukerarik ematen nire burua probatzeko, ze goraino gaina izen ailegatzeko, nondik erorita mina handi hartuko dudan nondik ez, are gehiago, aurrak hor, argazki horretan, kontrolatuta daude une oro, ez dago intimidaderik hor, inolakoa. Eta botako bagenu gure burua garai hoietara, ohartuko zarete, gu adin horiek genituenetara, ohartuko zarete, zein gozagarri zitzaigun, txabola bat egitea, eta izkutatzea zulotxo batian, eta beste ez jakitean ongeunden, eta gisakoak, bai? Hemen ez dago horretarako inolako aukerarik. Ados. Beraz, getoak sortu ditugu, hau bezalakoak, bai? Non egon beharko lukete aurrek jolasean? Olakoak oso polita dira, partxiz koloreak, plastiko pila bat, petrolioaren eratorri guzia gor, bai? Kolorin pila bat, organikoa den, goian badia lore batzuk, ezakit. Plastikozkoak izanen ote diren edo baina. Tira, hau da panorama, bai? Gainera jartzituztenean, esaten dugu, ze parke polita jarri diguten dena koloria berria dizdiratxu bata, bai? Hauek getoak dira. Getoak gaur egungo hirigintzak sortzen dituenak aurrentzako, bai? Badira erosketarakoak, ez daki zertarakoak, badaki zertarakoak, eta aurrentzako ere badira. Eta haue dira. Eta orduan, gainera, dira nolabait ere, aurreko argazki, xuri eta beltzeko argazki horiek guzietan, ikusi dugu, hor galdetuta aurrak non jolasten ziren hor. Galdera da, edozein tokitan, herrian, kalean, hirian, espazioan, edozein toki jostagarria zen, alegia ezigarria zen, plazera lortzeko toki bat zen, komunikatzeko, erlazionatzeko, sozializatzeko nahi bada ere bai, eta divertitzeko, edozein tokik balio zigun, azteko eta ezteko ere bai. Horai ez. Orduan, herri zitzailea, zitzegitera noan ez, alakon batean, sartuko naiz, kalea berreskuratzeko helburuz sortzen den proiektu badela erranen nuke, aurren kultura, lehen aipatu dudan aur subjektu politiko horren aitortza bat oinarrian daukan proiektu bada, eta hirigintza egiteko orduan hirigintza edo herrigintza edo eredu hartu den pertsona mota bakarra horrekin hautsi nahi duen planteamendu bat. Badakigu ze pertsona mota den, askotan esan delakoz, segurazki da kotxean dabilen gizonezko klasertaineko, ez daki zer bat, klasertaineko edo kotxe bat, hobesan da, erosi dezakeen persona bat, kotxean mugitzen dena arat eta unat. Normalki ez da zaintza lanetan egonen den bat, eta ez da etorkin bat izanen, ez da biztandaur bat izanen, ez da adineko persona bat izanen, ez da edozin aniztasun funtzional edo irisgarritasun arazoak dauzkan edo arazoak edo, desberdin bat daukan personarik izanen, eta bar. Beraz, sistemari periferiko zaizkion guzioiek, nolabait, getoetara bidaltzen ditugu, eta hoietako bat aurrak dira. Tonutxik esaten du, aurren atearena, aurren negurrira edo aurren atetik pasa gaitezkela denak, alegia aurren negurrira egindako edo planteatutako espazioak, ekintzak edo jarduerak eta bar, inklusiboak direla berez, aurren negurritik denak pasa gaitezkelagoz.
aurrendako pentsatua dagoen edo zein gauz, pentsatua egonen da segurazki edo irisgarria izanen zaio adinekoari, inklusiboa izanen da, etorkinekiko, eta bar, LGTBI+, diversidade guzi horiek nolabait ere kontuan hartuko dituen ate bat litzateke, neurri hori, aurre neurria. Orduan getizazioak ekiditea eta espazioa aisialdirako, jolasteko, alegia ikasteko, esteko, bizitzeko, gozatzeko, kontinun batean bilakatzea da planteamentua. Bai? Orduan hori, espazio txiki asko egokitzea edo are gehiago, espazioa bilaka dezagun berriz jostagarri. Bai? Hori da erronka. Espazio osorikan bilakatzea berriz garai hortan, garai batean zen bezala kontinun bat non edo zintokitan jostan aiteken, helduen begirada pean egon gabe gainera. Beraz, espazio bizigarri, identitario, deitu diot ez dakit, relazional, historikoa, gozagarri bat, komunitario bat, lortzea litzatekela helburua, hiria edo herria jolaserako kontinun bat bilakatuz. Bale. Eta hauek erranda, azalduko dizuet nola noa. Ongi ez? Bueno, herri ezitzailea, gero loreak apuntiak egin nahi badituzu bota. Hola, orokorrean planteatzen duguna, da honen guziaren, honen arte errandu danaren, Euskal Herritik egindako eta Euskaratik egindako irakurketa bat litzateke herri ezitzailea, non aisialdi parte hartzaile ezitzaile euskaldun feminista eta herritar bat genuken helburu, bai? Enaiz hartuko hau dena azaltzera, besterik gabe lehen hori aipatu dut, jolasa oinarri daukana litzatekela, ulertuta, behinta berriz esaten ari naizen bezala, jolasa mundua ulertzeko eta ikasteko tresna bat dela, autotelikoa dela, berez, ez du zertan beste helbururik izan behar jolastea eta plazera baino. Baina gainera, esleitu edo atxiki diezazkiokegu helburuak, bai? Sozializatzekoak, eta bar. Motibagarria, interaktiboa, norberaren autoadierazpenerako balioagarria da. Beraz, jolasa, tresna ezitzaile gisara. Hau pasako dut. Bale, eta azalduko izkizuet, labur, oso labur. Bueno, kerizu beretik, bastanen duela 15an. 2015an sortutako ekimen bada, bastan ezitzaile baten aldeko ekimena edo, bai? Eta hor, bueno, asmoa hori izan da, ideia hauek kontuan hartuta, nola baitere, astea birpensatzen espazioa, birpensatzen aisialdi hori, eta ekimen desberdinak edo ezitzaileak edo horren arteko terminoetan sortzeko ekimen bat izan da. Bere, bueno, inpas garaiekin, fuerteago ibiliden garaiekin, eta ber. Bueno, 2005an sortzen da, nahiko esanguratsua, hainbat kolektibotako, bueno, eragile desberdinetako ikustu duzen bezala momentuz denak helduak, eragile desberdinak elkartu ginen udaletxeko udalaret osoko bilkuren areto horretan, hau gutxi gora bera, orain azaldu dizuedana, gutxi gora bera azaldu ziguten, eta orduan hasi ginen, honek aliatuak behar zituen, jardunaldiak, lehenbiziko jardunaldiak, etorri ziren, garapenkeriaren garaiko auzo txiki bat badago Elizondon, eta hor badago parke bat, erabat erdoilduta zegoena, eta gertatu da, garapenkeriaren garaiko auzoietako askotan bezala, orduan aitak zirenak eta amak zirenak, orain aitetxe amatxiak direla. Beraz, parkearen demanda berri bat badago, bai? Parkea berriz behar da, eta orduan, parke horren inguruan eta parkea berritu behar baldin bazen, eta nola eginen genukeen, eta aur batzar bat, eta horri buruz lehenbiziko harrika dakor. Hau, beti kontatzen dudana da, baina gaur ere ez zarete libratuko. Herri zitzailearenean dagoeneko, hainbat herritako alkate inplikatzen hasi zirenean, eta kolektibo desberdinak, eta herri desberdinetako eragilek hasi ziren gauza desberdina proposatzen,
planteamendu honetan oinarritutakoak, eta hau da Lekarozko herrian aur batzar bat herriko bestetako programa edo prestatzeko, bai? Hainbat egin zituzten, beti kontatzen dut, baina berriz kontatuko dut, baztanen badago batzarrak eta egiteko ohitura, bizi lagunen batzarrak, herriari buruzko gauza desberdinak eztabaidatzeko, tartean auzolan bat antolatzeko dena delakoa, eta Lekarozen hasi ziren, eta hau da lehenbiziko aldia, aurren batzarrak ere deitzen, batzar areto berean, batzar areto honetan bertan elkartzen dira helduak, bai? Gauza importantez hitz egiteko, eta hor daude aurrak ere, beraientzako importanteak diren gauza horietaz hitz egiteko, beraien izaera politikoa aitortua zaien unean, eta beraien iritziak kontuan hartzeko prest gauden unean, bai? Eta horari dira proposatzen, herritako bestetan, zein izanen den menua, eta ze jolas egonen diren, eta bar, bai? Baina ez bakarrik aurren egunean orain arte bezala, baizik eta beraien dituztela aurrendako gauzak egunero, horrek ekarri zuen gaztek ez zituzten nahi, ze klaro, bestondoak baldin badaude, nola egingo dituzte egunero aurrendako gauzak, horrek ekarri zuen gurasoak ere implikatu behar izatia, eta bar. Menua makarronak, xoloma eta patatak izan ziren, ordura arte xoloma, patatak eta makarronak ziren tokian, bai? Baina hor dago Aiora, eta etxera joan zen erabata aldunduta bere gurasoei esan ez, hemendik aurrera batzarra badagoenean, batzotan zuei joanen zaret eta bestetan ni, eta hor nik uste oso grafikoki ulertzen dela esaten ari naizen hori, bai? Aitortza horretaz eta alduntzi horretaz hor dago programa, ongi begiratuta ikusiko dituzuela badirela normalki, ez pentsa oso alternatiboa ziren ikan, ziren chef master edo gauzoiek esan nahi dut, aurrek erabakitakoak. Hau beste bada, enez, 5 minutu aspaldi pasai da zuia ez, bai. Bale, kantu jira bat, non aurrek erabakizuten ze kantatuko zen, gurasoek eta ordenaken saiatzen eta ibili ginen eta olako bat, hemen kantu jiran aurrek aukeratutako kantuen zerrenda, prozesu parte hartzaile bat egin zen, markatu, irri egitu zuen baina, hola izan zen, erabakitzeko ze kantatuko genuen kantu jira horretan. Eta hemen baratzean, Elizondoko gaztetxean ondoan bada urube bat, komunala dena, orduan hemen elkarlanean aritu ginen, gara, ikastola, sare publikoko eskola, udaletxea, zaharretxea, enplegu babestukatako eta langileak ibili ziren, batean bat ahazten ari naize, baina, hainbat eragile, eta hor lortzen da, denen artean, lanbide heziketako eskola, denen artean, lurra prestatu, lurra jorratu, landareak lortu, irakasleak lortu, erakutsiko digutenak, nola lantzen den baratze bat, eta hor daude, hortzegunetako azokan landariak erosten, eta hor, auzo konposta egiten baita baztanen konposteri buruzko eta udaletxekoak ere hori implikatu ziren eta ibili ziren, eta landare gehiago erosten, eta hor jubilatutako irakasle batekin eta beste jubilaturen bat hori ibili zitzaien ere laguntzen, eta nola bukatu zen. Baratzearena, gaur-gaurkoz badire olako baratze zitzaile dutzen dioguna, Elizondon eta Iruritan, bai? Eta, beste beka bat, honen karietara edo sortutakoa, oraindik publikatu ez dena, bernoiz baden aurrekontu nahikoa. Gobernantza eredu herrikoi bat, parte hartze herritarra praktikatzen duen baiara batetik heldu naiz, baldin eta auzolana egotea, batzarrak egotea, zinpeko alkateak egotea, eta barrei, oraindik ere aitortzen diogun gobernantza eredu herritar horren ez dakit, zentzu hori, bai? Baiara horretarako egindako proposamen bada, baina nik uste dut garbiki Euskal Herri osoan zentzua lukena, euskaratik egindakoa, auzolanetik egindakoa, parte hartzetik egindakoa. Gutxi gora bera hori, bi lerro bukatzeko, besterik gabe. Besterik gabe, aipatu nahi nizuen ere bai, bukatzeko
problematizatu, Freirerekin esatearren, problematizatu beharra dagoela espazioa baita ere aurren begietatik edo antiojoetatik, bai? Ez ohi duguna egiten, eta problematizatu beharko genuke naiz eta sakrilegioan erortzeko arriskuren bat edo beste baden, maitasuna, guraso edo ama aur maitasun hori, problematizatu esan dute, ez dut nik desmontatuko, enaiz horretaraino ausartuko, orentxe alabarekin gaina telefonoz lautonteri elkarri esaten egon garen bitartian, baina bai dialektika hori ama aurra, bai, nik uste pensatzeko edo ez dakit, termino berrietan pensatzeko garaia badela. Eta hau esaten dut, zaintza, aurrekiko egiten dugun zaintza, batez ere guraso eta ama garen einean, zaintza teknifikatu bat gorenean ere bai, maitasuna dela amatxik eta itetxiek, batez ere amatxiek egiten zuten horrekin, kendu gabe inork ez du ez baian jarriko gure amatxiek beren aurrak maite zituztela, bai? Baina nik uste hor, badoala eraldatzen ama aur harreman hori, bai? Eta nahiko naturalizatzen ari garela eta normaltxo iduritzen zaigula, hori dena horrela izatea, bai? Eta ez dakize puntura arte hori ere, hori ere nahiko politikoa den, ez dela? Beraz, gainera, amatasunaren inguruko maitasun berri edo moderno honek, egin batean ere kontsumotik zenbat baduen, mozkin batzuk baditu atzetik eta etekin batzuk, eta bai? Iruditzen zait. Zer ez du tesaltzen ama eta aita modernoen dako. Hasi aizialdiaz ari garela, hasi katxibatxez ari garela, hasi dena garbi-garbi ez dakit egon dadin, bai? Horran hori ere bada negozio bat nik uste dut. Hori, problematizatzea zentzu horretan. Espazio polit, seguru, aseptiko bat denari buruzko ulerkera zehatz bat barneratzen ari garelakoz, naturalizatzen ari garelakoz, niri behintzat, eta segurazki konpartituko duzela uste dut, oso politikoa zaidana, bai? Politikoa eta abjektiboa jarriko dizkiot helduzentrikoa da erabat, zertara gonbidatzea dituzte aurrak. Mugimendu errepikakor estereotipatu batzuetara, behin ta berriz, orgoinan edo zabuan nago aurreratzera, edo txirristan gora, bera, bai? Ez ginen hortara jostatzen ginen tarteka hortara, eta gero antzegoen putzuan txokolatea egiten genuen, eta gero arboletara igotzen ginen, eta hori dena ez dago eskaintza horretan, bai? Geto horietan nahi bada. Orduan aurrekiko maitasunaren izenean egiten ari garelakoz guzti hau biztan da, maitasun posibleetako baten adierazpidea da gaur-gaurko aurren aizialdirako espazio horiek adierazpideetako bat da. Hori da, besterik gabe, iduritzen zaigulakoz bakarra dela, eta inondik ere ez da, eta nik uste dut ordu dela ere aurren begi horietatik ere problematizatzeko afera eta hori erramanen listo. Eskerrik asko Nora, eta bai, azken problematizazio hori problematika garrantzitsu bada. Bueno, bigarren esperientzia eta bigarren izlaria aurkeztuko dizuet, Ula Iruretagoiena, arkitektoa da, EHUn irakasle da, zuzen arkitektura sailean, eta berak lantzen du arkitektura eta eraldaketaren gaitasunaren arteko harreman hori, eta gaur hitz egingo digu Bakioko esperientziaz, ezta? Eta hain zuzen bere hitzaldiari jarri dion izena da transversalitatea eta afektuak udalerri plangintza batean, ezta? Beti lehen hasieran aipatu dudan bezala, ez?
udalerri plangintza bat edo plangintza urbanistiko bat bentsat arkitekturatik edo arkitekturaren joera batetik kanpo gaudenok nekez lotuko genukena afektuekin, ez? Afektuak benetan kontutan hartzea ote diran horretan, ez? Pentsatzen dut horren saiakera bat eta horren esperientzia baten berri emango diguzula. Zaituko naiz, bai. Bueno, atzalde hon guztioi. Bueno, nik eskerrak, bueno, maitasunetik, maitasunaz hitz egiteko espazio eta denbora txoko hau sortzeagatik. Oso pertinentea iruditzen zait eta gero saiatuko naiz azaltzen zergatik. Hemen nago, 2016an Bakeoko udalak plan orokorraren berrikuspen prozesua hasi zuen, eta prozesu guzti horren ordezkari bezala nator, baina esan behar dut, prozesu horretan aditu eta inplikatu asko daudela, eta ni pisa txiki bat besterik ez naizela, eta gainera aurten gehitu naizela. Gure lantalde txikia, Mikel Eneko eta Hirurok martxan zen prozesu batera bildu garela. Gaur plazer handiz, ni ere bai bozgorailu paperean aurkituko nauzue gaur. Baina hori izanik ere, eta espero dut utziko didazuela, horrelako disgrezio teoriko bat egingo dudalako Bakiora aterziatu baino lehen. Beharra zintutu dudalako arkitekto, hirigile, irakasle eta emakume gisa, maitasuna politikoa da baieztapenak, nun situatu nauen, nora eraman nauen, nola interpelatu nauen, gauza guzti horien gogoeta izan dut nerekin gaurko erronka proposatu zen idanetik, eta hainbat intuizio, uste dut oraindik intuizioak besterik ez direla, baina horien partekatzearik eta xume bat egin nahi nuen lehenik. Eta gainera iruditzen zait, goizean Joianek eta baita Leirek egindako hainbat gauza, igual arielkatu, strukturatu edo horrelako saiakera bat egingo dut. Orduan, lehenengo gauza zan nire buruari galdetzen nion, maitasuna ideologiaren gogoetak zer eskaintzen dio arkitekturari, zein bide irekitzen du. Eta ausartuko nintzateke esatera, analizi kategoria berri bat dela. Oianek ere esan du, primizia bezala, gogoeta egiten zuela maitasunaz, oraindik primizia dela, eta horrek uste dut badaukala zer esanik, Orduan, arkitekturaren pentsamendu kritikoarentzat maitasunaz hitz egitea, gauza, ezberdin bada, berria. Egia da, genero eta sexualidadearen ikuspegitik, edo goizean, haragiaren politika horretan arkitekturatik bai lan handiak eta interesanteak egin direla, eta Hirurek elkar banatzen dute arkitekturaren subjetua pertsona egiten dutela, erdigunean kokatzen dutela, eta gorputzaren ikerketa lerroan lerrakatzen dira denak. Eta gaur goizean ere bai Leireren aurkezpenak agerian jartzen zuen nola gorputzak baldintzatu eta baldintzen duen gure espazioa. Eta beraz, espazioaren atzetik ideologia konkretu bat dagoela, Uste dut hori dela gaur, behin eta berriz esaten reafirmatzen ari garena. Ados, baina maitasunak zer ekartzen du zehazki berria? Nire ustez arkitekturatik, maitasunaz pentsatzerakoan obligatzen gaitu maitasuna harremanak ez bakarrik pertsonen artean, baizik eta pertsona eta objektuen artean, eta pertsona eta ingurunearen artean pentsatzera. Pixkat kontzeptua ireki egiten du. Gorputza esan daiteke dela arkitekturarik primarioena, baina arkitektura okupatzen da gorputzen artean dagoen espazioari eta testuinguru zabalago bati forma emateaz. Eta nire ustez, pertsonen arteko harremanean klabe bada intentzidadea. Oso maitasunak ematen gaitu harreman intentzidade handiko gai baten gana. Harremantzeko esperientziaren motorea dela maitasuna, beraz, bizipen vital bat. Normalean beti oso gai baliotzutzat jotzen duguna,
Orduan gure pertsonen alderik intimo hori oso gure barnearekin loturan dagoena, iragan ezina, ikutu ezina, iritzi ezina, horrekin arkitekturak, izan daiteke intimidaren forma emateko gaitasuna daukala. Beraz, maitasunak uste dut, esparru bat sortzen duena ez, guzti horrekin lan egiteko aukera. Horrekin konektatzea, ez, harreman intentso horrekin, eta horri forma ematea zaten duena da materializatzera, ez? Beraz, hor prozesu oso potente bat egon daiteke. Leire goizean esan du, ez? Gizon bat aldatu, gizon bat aldatzeko bere apartamentua aldatu dezagun. Nire ustez, arkitektura eta intimidadearen espazioak oso lotuta daude. Pertsona baten bizitza zikloen aldaketa garrantzitsuenetan arkitektura dagolako. Eta irudipena dut bai goizean zuk bota dituzun zenbait galdera, Edurrenak ere bai, hortikan baduela zer ikusirik, ez? Hau da, pertsona baten bizitza ziklo horietan, ez? Aldaketa garaia denean, ez? Izan daiteke emantzipatzeko unean, edo sare afektibo baten egituraren forma eman behar dionean, normalean etxea izaten dena, intimidadean nire ustez eta arkitektura etxe bizitzaren alorrean gai oso interesante bat izan daiteke hor lantzeko eta gauzak transformatzeko. Azkenean, individua pertsonak esan bezala, bere bizitza zikloan aldaketa bat sortu behar duenean bere intimidadearekin oso lotura ertzian dagoena, hor arkitektura erabakiak hartzen dituelako. Emantzipazioan, segurazki, hogarea zer den, lehenengo gogoeta orduan gertatuko da, ez? Nora joango garen bizitzera, etxe hori zein auzotan dagoen, zer nolako lurralde motan kokaturik daude, hor, badaude, segurazki modu inkontzientean, ez aktiboan, baina hor pilo bat erabaki daude arkitektonikoak direnak eta pertsona bakoitzak egiten duena horrelako bizi esperientzietan normalean gutxienez bi egon daitezke, edo aldaketa momentu klabe horietan agertuko direnak, ez? Emantzipazioa baita ere esan bezala, sare afektiboaren egituratze edo deseikituratzerakoan, hor transformazioa gertatzen da, eta normalean hor espazioan eragina dauka, bizigaren espazioan eragina dauka, eta zahartzaroan ere bai. Orduan, noski momentu askoz gehiago egon daitezke, baina irudikapen bat egiteko zertaz ari naizen. Eta alderantziz, maitasunaren eraikuntza edo ez eraikuntzari arkitekturak zer eskaini diezaioke, ez? Nire ustez arkitektura, eta Oianek ere bai markatu goizean, arkitektura hausnarketarako trena oso boteretsua izan daiteke, eta nire ustez oraindik gutxi arakatua dago. Eta horregatik gaurko saioaren pertinentzia, hemen gaude, gai horiei niretzat lehenengoz, gogoeta egiten eta zenbait intuizio botatzen. Arkitektura maitasun ideologiaren sozializazio aparetoren parte da. Uztut gaur goizean ere bai, ideia hori errepikatu egin dela, batez ere Leireren hitzaldian zehar. Arkitektura artefakto kultural bat da. Eta arkitektura esaten dudanean, ez ari naiz euskarri fisko bat, errealitate materiko bat, baina baita ere esperientzia bat, ingurune materiko horretan gertatzen dena, eta ingurune materiko horretan errepresentazio bat dago, gure desio nahi horiek plasmatu egiten dira, denok ikusgai daukagun horretan. Beraz, maitasunaren hiru gaiekin bat dator, lehenengo akzioa da, eraiki egiten dugulako, emozio bat da, esperientzia bat dagolako espazio horretan, eta gainera pentsamendu bat dago atzetik, pentsamendu ideologia bat. Beraz hor, iruditzen zait maitasuna eta arkitektura, harreman oso estuan jartzen direla. Ze gauza berezi dauzka arkitekturak eskaintzekorik, materialtasuna daukanez arrasto bat dela, froga bat izan daiteke, testigu bat izan daiteke, pentsamendu baten frogatze horretan, eta gainera denboran zehar, arkeologia aztarna bat
izan daiteke, ez? Leire gaur egin digu, ez? Kasu horretan irudi arkitektonikoen bitartez, baina baita ere gure ingurunean dauzkagu, ez? Hainbat arkeologia aztarna ikusgai denon begietara. Eta bertan erreflejaturi ikus ditzakegu gure patroi kulturalak. Azkenean arkitektura testuala da, irakurri egin daitekelako. Eta zer da irakurtzen duguna? Gure lehentasuna, gure feminismea, gure jokabideak, ez? Berriz ere Leireri erreferentzia eginez. Baina gai interesante bat arkitekturak ekarri dezakena bere konkretutasunean da, intimidadearen espazio hori eraikitzen dugunean, jarri da gaitezen arkitekto bat, ez? Forma ematen diola pertsona baten etxeari, ez? Intimidade horren hain barne-barneko gaiekin aritzen garenean, gure kontraesanak ateratzen direla. Uste dut gaur goizean ere bai, horrelako komentarioak agertu direla, ez? Azkenean, pentsamendua eta pentsamenduen integrazioa askotan egoten delako, ez paraleloan, ez? Deslokazio bat egoten da, espazioaren eraikuntza horretan, eta ari garenean, maitasunak lotzen gaituen gai oso vital horiekin, plasmatu agerian gelditzen da, inevitablea da hor azaltzea gure gutraezara, gure resistentzia guztiak. Eta iruditzen zait hor arkitektura bere aztarnaren kapazitatea horrengatik eta biztaratzen dituelako gauza guzti horiek, partikularidade hori daukala. Orduan, laburbilduz, gaur goizeko besteari bat, arkitektura tresna politikoa dela, uste dut gaur hori baieztatuta gelditzen dela, baina bi norabidetan. Alde batetik, patroi kulturaren froga bezala, aztarna, testigu hori, eta baita beraz, patroi kulturaren eraldaketarako tresna bezala. Bale, eta orain zer da udal plangintzak maitezenaren ideologiari zer dauka eskaintzukorik, ez? Orduan, joango gara pizkat jeisten. Zer da udal plangintza batean egiten dela oso modu laburrean? Bueno, lehenengo komunidade baten beharrak finkatu egiten dira, ez? Nun eta zer. Eta horiek lurraldebaren baldintzarekin kontutan hartzen direnean, fisikalizatu egiten dira eta arautu egiten da nun zer egin daitekeen. Beraz, udal plangintza lurraldearen etorkizun bati forma ematen dio. Eta nire ustez, maitasunarekin lotura gai nagusia da lurraldetasuna. Lurralde bat pentsatzerakoan lurraldetasun bat egiten dugulako. Eta zer da, edo nola ulertu nahi dut lurraldetasuna? Lurraldean bizirenen nolakotasun bat. Nolakotasun horretan dago sartuta pertsona eta gizartea, nola ulertzen duen bere ingurunea, nola transformatu nahi duen, nola harremantzen den ingurune horrekin, eta egiteko modu bat isladatzen da. Orduan, lurraldearen konstrukzio kultural bezala edo definitu daiteke. Eta, nire ustez bai badago lurraldetasun horretan, oso gai, maitasunaren gaiarekin harreman zuzenean egon daitezken gaiak, izan ere lurraldetasunari forma materakoan, naturalen idealizazioa agertu da, ez? Natura edo landa eremua nola ulertzen dugun. Memoria materiko bat, ez? Goizean aipatu egin da, ez? Edertasuna eta itxuzia, nire ustez, lurraldetasunaz gogoeta egiterakoan eta finkatzerakoan garrantzi ikaragarria dauka gure herentzia materialak, ez? Zer nolako irudipenak etorri zaizkigun edo bizi izan ditugun, ez? Jaso ditugun herentzian. Eta horiek lurraldetasunean, ez? Adieraziak, ez? Agerian gelditzen dira. Eta arkitektok materialtasunaren gai horrekin, liskarrak edo, ez? Izaten ditugu, azkenean, ez? Garapenerako gaietan, zailtasun bat izan ohi delako, ez? Karga emozional ikaragarria daukalako gure arbasoetatik, ez? Jasotzen dugun,
edo gure sustraiak diren horrekin, ez, gaur egoizean aipatu duzu aberrigintza, uste dut horrekin erlazioan dagola ere bai. Orduan, karga emozional guzti hori, ez, udal plangintza egiterakoan, hori, ez, bolkatu egiten da nolakotasun plural hau definitzen dugunean. Eta nire ustez, maitasunaren gogoetari, ez, udal plangintzaren lurraldetasun ideia honek, ekarpen txiki bat, ez, izan daiteke, gure intimidade barne hori eta gure gizartearen artean, ez, hor, puskatu egiten direla muga horiek, ez? Azkenean lurraldetasunaz ari gara, baina aldi berean gure sustrai eta gure identitatea zer garen, lurralde horrekiko, baina aldi berean, ez? Gure esentzia asko arrelazioan dauden gai asko iruditzen zait tartean ari direla inpaktua edo afektatzen. Beraz, kontinuum bat dagoela iruditzen zait, self edo, ez? Barne hori eta lurraldetasun horren eraikuntza horretan. Eta, testu inguruak gu eraikutzen gaitu eta gu testu ingurua, ez? Hor, badago gauza bat, ezin daiteke erabanatu, eta alde horretatik, maitasunaren pentsamendu honek, espazio publiko eta pribatuaren gai horiek, esplotatu egiten ditu, eta, interesantea iruditzen zait. Orduan, lurraldetasunaren eraikuntza honetan, testu inguruarekin harremantzeko moduak definitzen dira, ez? Azkenean, udal plangintza batean, ezarri egiten behar direlako nola harremandu nahi dugun testu ingurua ulertuta, soziala, kulturala eta naturala, eta nola eragin nahi dugun. Eta orduan, hor, galderak dira, ez? Harremantzeko nola, ez? Maite duzun lurralde hori zaintzeko garaian, nola eragin nahi duzu. Babes edo kontroletik, norak orain esaten zuen moduan, zer, nola zaindu nahi duzu adibidez landa gune bat, babestuz, edo utziko duzu bere arau propioak edatzea. Hau da, kontroletik, askatasunetik, debekutik, planteamendu ireki bat, itxi bat. Eraldatu nahi duzun, maite duzun hori eraldatzeko aukerak finkatu behar dituzunean, nun daude prioritateak, konfortaren ideia nun situatzen da, edo apropiatzeko espazioak usten dituzu, edo dena oso araututa eta ordenatuta planteatzen da, edo individuak ze papera dauka eta komunidadeak zer. Orduan, iruditzen lurraldetasunaren ideia horretan, harremantzeko modu guzti horiek daudela jokoan, eta, individu eta gizartearen arteko, kontinuo horren lanketa bat dela. Eta bakiko udal plangintzak, zer du guzti honekin zer ikusirik eta zer da bereizten duela. Bakioko udalak erabaki zuelako lurraldearen plan urbanistiko administratibo bat ez zuela nahi, eta bestelako plan urbanistiko bat abian jarri nahi zuela. Orduan, egiten ari dena bakion, bertako esan bezala lantaldea da, lurraldea pentsatzen, lurraldetasuna eraikitzea. Honek zer suposatzen du? Ezinbestean, transbertsalidadea mai gaineratu behar dela, ez? Hau da, hirigintzaz hitz egiteko eta lurraldetasuna hobeto esanteko, lurraldetasun horrekin jarduteko, konplexutasunarekin eta afektoekin dena elkarrekin, ez? Lan egin behar dela. Orduan, parte hartze prozesu oso importante bat abian jarri da, baina ez zait iruditzen parte hartze prozesua bera igual, iritzia eta erabakiak emateko garrantzitsua dela, baina ere garrantzitsuago iruditzen zai guzti horrekin zer egin nahi den, eta da lurraldetasunaren eraikuntza hori. Kasi azken finean plangintza zertan geldituko den, eta bigarren maila batean dago ere bai, ez? Kasi, egoera bat da, lurraldeaz pentsateko eta lurraldetasuna, hizketagai eta eztabaidagai izateko. Eta orduan, noski pertsonen kudeak eta pertsonen arteko
konfliktoak eta harremanak lantzen dira, lotura horiek lantzen dira lurraldetasun eta prozesu honetan. Eta noski lurraldeko ikuspegi zehatz bat, eta da oso gauza metabolikoa, hau da dena elkarrekin loturan dagoena, ezin dena modu fragmentari edo sektorial batean pentsatu, eta honek suposatzen du arkitekto edo hirigile bezala beste lan egiteko modu bat. Transversalidadeak edo ikuspegi integrala eta konplejuak obligatzen gaitu beste modu batean lan egitera. Lehenik, teknikari bezala, gure lanaren edo nire lanaren 80% koordinatzea da, entzutea da eta aritzea, ez? Hoste lana da gauzarik garrantzitsuena transbertsalidadearen plangintza batean, ez? Eta entzute horretan, lotura batzuk, harreman, afekto lotura batzuk eraikitzen ari gara. Beti ere, gaia izanik lurraldetasuna, ez? Lurraldetasunaz edo nola, ez, maitatzeko modu, lurraldea nola maitatu, nola ulertzen dugun, eta zer nolako maitasun harremanak sortu nahi dutugun horrekin, ez? Eta horren ondorioa izango da, udal plangintza bat, ez? Orduan, lehenengo gure rola aldatu egiten da, ez? Komunikazioak eta harremanak gure lanaren, esan bezala, ez? Esparru ia dena okupatzen du, eta gero gure espertoa papera ere bai, ez? Baina beste maila batean, ja espertoak ez dauka hainbesteko zentralidaderik, baizik eta arielkatze lanak. Eta hori, eta gero bere kontran dagoena, ez? Desgaste ikaragarria dela horrelako lan bat egitea, ez? Ez gaudelako hainoituak horrelako prozesuak egitera, ez sistema administratiboan, ez eta pertsona, komunidade administratiboarekin, ez? Orduan, konplexutasun guzti honetan, energia oso berezi bat behar da, ez? Desde luego, udalaren apostu bat da, eta hori funtsezkoa da, ez? Udal politikarien papera, eta gero guzti horretatik ateratzen dena, ez? Eta transbertsalidadea nola ulertuta dago, bizitzan eta lurraldotasunarekin erremanean diren adar guztiak biltzea, ez? Bai ingurumenekoak, kulturalak, osasunekoak, hizkuntza, kulturarekin erremana, eta guzti hori noski lurraldearen pentsamenduan, ez? Bolkatuta. Beraz, pentsamendu ekosistemiko batekin ari gara lanean transbertsalidadea plangintzaren ezurdura izatea erabaki den unetik. Eta, besterik gabe zan hau dela azkenean prototipo izaera dun planteamendu bat, egiten ari dena eta asmatze edo intuizio askorekin egiten den lana, nolabait zerotik sortu behar delako lurraldetasuna nola egin eta zer nolako metodologiakin aritu. Baina, hori da, Bakioko udalak eta udalerriak egitea erabaki duena, eta denon artean prototipatzen ari garena. Beraz, horretan jarrituko du lanean. Eskerrik asko, Ula. Eta orain Jone Miner dugu gurekin, gaur arratsaldeko azken hizlaria eta azken proiektuaren aurkezlea.
Bueno, Jone Miner ere arkitektua da, eta hain zuzen Usurbiliko udaleko arkitektua. Izana. Izana. Ez dakit Usurbiliko adibide batzutara jungo zaren edo, bai, ez da? Eta hitz egingo digu, titulu orokor xamarra jarri diogu, baina Usurbilera ekarrita eta hemengo esperientziatik espazio publikoa eta giza harremanen, egun osoan ari garren horretan, konkretuki zer nola gauzatzen diren bi eremuien arteko lotura. Hasi baino lehenik ere eskerrik asko gonbidapenagatik. Usurbiliko esperientziak azaltzeko aukera emateagatik, eta baita nik ere esan nahi dut, hemen Usurbilen azken urtetan udalaren implikazio oso sakonaren gatik aurrera eraman dian hainbat plan, proiektu, lan azalduko ditut, baina hor jende asko hartu du parte, nahiz eta niko hain azalduko ditudan. Nere aurkezpena 5 atalauetan banatuko dut. Hasieran sarreratxo bat ingo deu pixkat kontzeptu orokor batzuk azaltzeko, batzuk ja atera dira, Oianek egin dituen azalpenetan, eta iruditzen zait garrantzitsua dela espazio publikoa eta giza harremanetaz hitz egiten ari ganean, edo nire helburua nolabait da demostratzea zer eragina daukan sortzen dugun espazio publikoak, sortzen dugun hirigintzak giza harremanengan. Eta ondorioz, espazio publiko horrek gutxieneko baldintza batzuk edo bete beharko lituzkela azpimarratzea horregatik sarrera bat egin dut pixkat kontzeptu horiek azaltzeko. Gero, beste 3 blokeak izango dira Usurbilgo esperientzi desberdinak. Lehenengo Usurbilgo hiri antolamenduko plan orokorrari aipamen labur bat ingo jot, guztia hortik hasi zalako, espazio publikoaren berrantolaketa plana ere aipatuko dut, beste hainbat proiektu txiki ere bai, eta ondoren etorkizunari begira etor daitezken erronka berriak aipatuko ditut. Esandako sarrera horren barnean, nolabait azpimarratu nahi detena da esan duten bezala herri eredua, bizimodua, egun guztian zeharra iga hortaz hitz egiten ez, sortzen dugun auzoaren, sortzen dugun kalearen, sortzen dugun eraikinen, erabileren arabera bizimodu bat ere ezartzen ari gea, ez? Hor jarri ditut Usurbilgo hainbat adibide, batzuk espazio publikoaren aldetik hobeak, hobeto funtzionatzen dutenak, beste batzuk agian ikusi egunak bide hortatik jotzeak merezi ez dutenak, ez? Eta horietatik ere ikasten nahi gara. Gai hauetaz, jende asko hitz egiten du, hor sartu ditut 3 esaldi, hasita bi arkitekto aditu, bat Kataluniakoa, Unibertsitateko irakaslea, esaten duna, los diferentes modelos urbanos pueden ser interpretados como reflejo de distintas propuestas de vida, soportadas por diversos metabolismos sociales. Baita ere, beste referente bat, Madrileko Unibertsitateko katedraduna, Josef Ariña da, eta honek ere, los espacios públicos de otras dimensiones y en particular los de proximidad se ven notablemente afectados perdiendo parte de sus funciones, sobre todo las referentes a relaciones entre ciudadanos. Eta hain urrutira joan gabe, Euskal idazle Xabier Ganzareinek adibidez ere bere liburu batean egiten du aipamen hau, jendeak ematen dio forma etxeari, ala etxeak ematen dio forma jendeari. Eta beraz, galdera berdina agian dezakegu kaleari buruz, edo espazio publiko bati buruz, plaza bati buruz, ez? Orain pixkat labur-labur zerrendatuko ditut, nire ustez espazio publiko egoki edo alden enean egokiago batek edo bizi batek, ez? Herri bizia bat lortzeko beharko lukenak. Espazio publikoa bizia izateko
espazio publikoa edo kalea, plaza, beraz aparte, hor dauden eremu pribatu horiek ere baldintza batzuk bete behar dituzte, ez? Orduan, lehenengo adibidez da hor jarri detena, ez gutxieneko dentsitate bat, ez? Ditugu dentsitate baxuko edo bila, unifamiliar, bifamiliar erako etxebizitza auzo batzuk sortu eta kale horiek biziak izatea ez da bateragarria. Orduan eredu hortatik alde egin beharko genuke hasteko, ez? Beste alde batetik erabilera nahasketa. Industria iraultzaren garaian, industria konturatu ginean, etxeekin nahastuta baldin bazegon, kutsadura arazoak zeudela, zarata arazoak zeudela, eta hirigintza hasi zen erabileren segregazioarekin, ez? Lehen Oianek adibidez aipatu du hori, ez? Alde batean ingo dugu lan, beste gero kotxe hartuko dugu, jungo gea gure lotarako auzora, erosketak egitea jungo gea merkatal zentru handi batera, eta guzti horrek azkenean sortzen du, esan deten bezala lotarako auzo batean bizitzea, industria gune horietan lan ordu batzuetatik kanpo inorrez egotea, sortzen du baita ere garraio pribatuaren sustatzea, energiaren kontsuma handia, errepide handiak, eta orduan, nik uste berriro aldaketa bat bultzatu behar degula, erabilera nahasketa hortara bueltatzeko beti ere kutsadura eta bizigarritasun baldintzak gutxieneko batzuk mantenduta. Bestalde, eraikinen tipologia proposak. Sortzen ditugun auzoak, adibidez, etxe bizitza auzo bat sortzen badugu kale batekin eta eremu pribatu batekin, eremu pribatu batean etxe bizitza, garajeak, terrazak, jardinak, ez badago beste ezer, kale hortan nekez eukiko dugu bizitza. Horretaz aparte, eta ja espazio publikoan bertan gehiago zentratuta, espazio publikoaren diseinuak ere egokia izan beharko du. Espazio publiko bat diseinatzen dugunean kontuan eduki beharko dugu eguzkiztapena, kontuan eduki beharko dugu horko baldintza klimatikoak, kontuan eduki beharko ditugu hainbat gai, ez? Eta gero guzti hontan, eta herri bizi bat nahi baldin badugu, eta benetako hirigintza herriarentzako hirigintza bat egin nahi baldin bada noski herritarren parte hartzea bermatu beharko dugu, ez? Herritarrek dakitelako benetan zer behar duten, ze arazo dauzkaten, nola bizi nahi duten, guzti hori kontuan hartu beharko genuke. Gero, espazio publikoan pixka bat gehiago zentratuta, hor lau baldintza nagusi jarri ditut, ez? Alde batetik osasungarria izatea, ez lehen esan dut, zarata kutsadura, horrelako osasuna kontuan eduki behar dugu kalean, espazio publikoan jendea gustora egoten nahi baldin badugu, ez? Erosoa izatea ere kontuan hartu behar dugu, ez? Lehen esan detezna, eguzkiztapena, itzala, ze behar dugun, baita ere egokitzea, altzari egokiak eukitzea, egokitzea baita ere datozen beharretara, ze, gizarte aldatzen ari da, beste behar batzu daude, hori kontuan eduki behar dugu, kale bat edo espazio bat diseinatzen dugunean. Bestalde nola ez, irisgarria izan behar du, badago arautegi bat, bete behar dena, baina gero errealidadean arautegia betetzea ez da nahikoa. Hortarako noski kontuan eduki beharko dugu, zailtasunak edo ezintasunak dauzkaten pertsona horien iritziak ere, ez? Eta nola ez segurua, eta horrera bat lotuta, genero ikuspegiaren txertatzearekin. Guzti hori beteko bagenu, lortuko genuke harremanetarako gune egoki bat, ez? Espazio publiko bizi bat eta harremanetarako gune egoki bat. Orain hasiko naiz, ja pixkat gehiago zentratzen, irizpide horiekin saiatu geha usurbilen hainbat
lan aurrera eramaten, eta lehenengoa eta abia puntua izan zen Usurbilgo hiri antolamenduko plan orokorra. Momentu honetan plan orokor hori idazketa fasean dago, baina plan orokor hori idazterakoan udalak apustu bat egin zuen, plan hori beste modu batera egin nahi zuen, jendearen parte hartzeari garrantzi handia emanez eta bar, orduan horregina dagoeneko informazio eta diagnostiko fase oso sakon bat, herritarren parte hartze prozesu oso sakon batekin, aurrerakin dokumentua, eta plana idazteko erabiliko diren irizpide eta helburuak ere definitu ziren. Eta momentu honetan dagona da hasierako nespeneko dokumentu potoloa esango genuke idazketa fasean. Orduan sortu zen baita ere Usurbil oraina da geroa leloa. Labur, nik uste orain arte aipatu dian bai oian edo ulak eta esan dituztenekin agian plan orokor batek zer egiten duen labur-nik neukan labur bildua herriko eremu publikoak eta pribatuak antolatzen eta arautzen ditu. Orduan, eremu publikoak zein dira espazio momentu honetan, gu bizigean moduan. Eremu publikoak, espazio publikoak, kalea, plaza, parkea, ekipamenduak, publikoak izan daitezkenak edo pribatuak, liburutegiak, kiroldegia, ikastola, mendia, gune berdeak, naturgune babestuak, mugikortasunan eragina handia dauka, eremu pribatuak ere bai, momentu honetan dauzkagun etxe bizitzak, lantegiak, komertzioak, bestelako lursailak, guzti horiek nastuta, ez nastuta, gaur egun lehen oianek esan duen bezala, arautegiak eramaten gaitu segregatzera, erabat, etxe bizitza auzoak, jarduera ekonomikoko auzoak, ekipamenduak, justu hasierako irizpide horietan esaten una, behar dan nasketa hortara joan beharko genukenean, Plan orokor hori idazteko ezarritako irizpideetan, irizpide orokor batzuk ezarri zian, hirigintza jasangarriaren irizpideak txertatzea, herritarren parte hartzea bermatzea, genero ikuspegia aintzat hartzea, hirigintzak euskararen ganduen eragina kontuan hartzea, eta beste hainbat irizpide zehatz eta ondorio zehatz atera ziren, eta hortik ateratako ondorio zehatzetako bat izan zen Usurbilek behartzula mugikortasuna eta espazio publikoaren berrantolaketa plan bat. Eta hor sortu zen kale irikeak Usurbilgo berrantolaketa plana. Plan hori 2016ko bukaeran hasi eta 2017an zehar gauzatu zen, eta pisu handia eukizun herritarren parte hartze prozesu sakon batek. Eta horri gehitu zitzaion lan tekniko bat. Guzti hau urak bide taldearekin gauzatu genuen. Labur kontatuko dut, parte hartze prozesu hori bi fasetan banatu zen, lehenengo fasea oso prozesu sakona izan zen, hor egin genitun bai auzokako hainbat bilera, baita egin genuen aurren astea, aurren iritziak eta ekarpenak eta jasotzeko, baita ere egin ziren emakumen topaketak, bisaio berezi emakumeekin puntu beltzak, eta lehen aipatu da baita ere alde positiboak edo ondo dauden gauzak, hori ere garrantzitsua da, prozesu horietan ateratzen dira gauzak arazoak suposatzen dutenak, gustatzen ez dianak, baina baita ere ondo daudenak, indartu behar dianak, mantendu behar dianak, edo kopiatu edo errepikatu behar diranak, Orduan, prozesu hortatik gauza asko atea ziren, bai diagnostiko eran eta baita proposamenak egiteko orduan ere. Hemen daude saio horietako zenbait irudi. Gero, jasotako guzti horrekin, jasotako proposamenekin, lan tekniko bat egin zen, eta lan tekniko horiekin parte hartze prozesuaren bigarren fase bat egin zen.
Eta bigarren fase hortan, egintzana izan zen nolabait balidatu aurkeztu ziren proposamenak eta lehentasunak markatu. Hainbat proposamen zauden, horietan, herritarrek zer nahi zuten lehenengo zerri emate zioten garrantzi gehiago, ez? Eta guzti hori jasozan dokumentu tekniko batean. Esan behar dago, lan honek emakundeko diru laguntza ere jaso zuela. Orduan, genero perspektiba eta eguneroko bizimodua usurbilgo espazio publikoan landu zen, eta espazio publikoaren eta mugikortasun iraunkorraren plana idatzitan. Ez naiz dokumentu tekniko hortan sakontzen hasiko, bai esan, azkenean mugikortasun eskema erabat berria planteatu zala, beti oinezkoei eta mugikortasun modu jasangarriei, garraio publikoari, bizikletei garrantzia emanez, kotxei espazioa kenduz, zango genuke espazioa orekatuago banatuz, eta gero, bigarren parte batean, ekintza konkretua jaso zian, guztira 56 ekintza, modu oso desberdinetakoak, batzuk oso sinpleak, beste batzuk oso proiektu potoloak eskatzen zituztenak, eta orain erakutsiko izkizuet hor jaso ziren 5 ekintza, ez? Adibidez, hor daukazue, goiko irudia da gaur egungo egoera, Askatasuna plaza Usurbil ezautzen zuen entzat, Askatasuna plazaren bekaldeko iskinan, proposatzen da autobus geltoki zentralizatu bat egitea. Bestalde, udaletxe ingurua gaur egun ikusten da errepidez inguratua dagola, eta ez dauka herrigunearekin oinezko lotura txukun irisgarri eta garbi bat. Hori izan zen beste proposamenetako bat, udaletxe inguru hori oinezkotzea eta egokitzea. Beste bat, Bordatxoko biribilgunea. Gaur egun, horko azaleraren zati handi bat ibilgailuek okupatzen dute. Ikusi izan, mugikortasun eskema berri batera jota, posible zala, horko ibilgailuen azalera hori asko gutxitzea, oinezkoen espazioa handitzea, eta biribulu hori bezala funtzionatu ordez, norantza bakarreko errepide bezala funtzionatzeko aukera bazegola. Beste hau, aginako bihotza izango litzaken, frontoia, eliza, eskola txikia elkartzen diran gune hortan zentratzen da. Gaur egun gune hortan, goiko argazkian ikusten zuen bezala, pivote batzukin mugatuta dago, kotxeak sartu daitezke, irten daitezke, eta proposamen hontan inguru guzti hori oinezko bihurtzea proposatzen zen. Beste bat, bosgarrena, oin aipatuko duten azkena, Kale Xarko eskailerak eta parkea. Hemen Artzabal plazaren bekaldean, dago Aran Erreka parkean inguruan berdegune natural oso atsegin bat, eta hortik Kale Xar aldera goikaldean gelditzen den Usurbilgo sorrerako erdiaroko auzora jatorrizko daude eskailera batzuk, eta hoien egokitzea jasotzan. Eta justu ekintza hau gainera gauzatu da, eta gaur egun hor parke berri bat jarri da, eskailerak berritu dira, irisgarriagoak egin dira, eta azpimarratu behar dakat gaina hau eskaera hau etorri zala apoko parte hartze prozesutatik, bai umeen eskaeretatik, baita herritarren eskaeretatik, jende helduaren eskaeretatik ere bai, eskailera hoien egoera kaxkarra zela eta. Eta orain hasiko naiz, labur-labur aipatzen beste hainbat proiektu, geroztik udalak landu ditunak, ez? Hemen daukagu adibidez Txirikorda proiektua, belaunaldien arteko etxebizitza komunitarioaren proiektu bat. Hor
goiko argazkian, eskubian ikusten dezuen hortan, hori da 182 etxe bizitza eraikitzeko lehengo planeamendutik datorren eremu baten garapena. Hori lehendik zetorren onartutako plangintza bazan, onartua zegon, baina hor bazun udalak eskubide bat, eta zan justu kuadroan sartuta dagon eraikin hori, ekipamendu erabilerako eraikin hori jasotzeko aukera. Eta ekipamendu hori zertarako erabili zalantza asko zeuden, ze behar zituen usurbilek, eta parte hartze prozedutan askotan atea zan helduen etxe bizitza beharra, gazteena, eta bar, eta azkenean proposamen hontan borobildu da ekipamendu hori. Hau oraindik gauzatu gabe dago, proiektu bada, baina asmoa da 16 etxe bizitza komunitario eraikitzea, logela bakarrekoak edabikoak, eta eraikin horrek bere espazio komunitarioak edukiko ditu, ez? Garbigela, sukalde eta jangela komunitarioa, terraza komunitarioa, gero, ikuste zuen bezala, eraikinak pixka bat hor goiko argazkian hobeto ikusten da, ez? Sortzen da nolabaiteko plaza bat, plaza horrekiko lotura ere utzi nahi du, hor ikuste zuen beko solairuan pasabide bat uzten dela, pixka bat irikitzeko plaza hori. Orduan hor proposatzen dena da, esan duten bezala, gazteentzako edo adineko pertsona autonomoentzako etxe bizitzak, udal etxe bizitzak izango lirateke, alokairuan zehatuko liratekenak, emango liratekenak, baldintza batzuk zehaztu dira, parte hartze prozesu bat eginda guzti hori lantzeko. Beste proiektu bat, Zumarte musika eskolaren birgaitza eta honditzea. Hemen, azpimarratzeko iritsi zait lehenengo, Zumarte musika eskola Usurbilgo kale nagusian dagola. Kale nagusia, Usurbilgo kale nagusia, esan dezakegu ez dagola oso bizirik momentu honetan, edo ez nahi genuken bezain bizirik. Eta hor, zalantzan zegoen erabakietako bat zen, musika eskola, garbi zeon eraikin hori zarra zegoela, txikia galitzen aizala, etzula balio bere funtzioa betetzeko, eta aukera bat zan eraikin hori hortatik erabilera hori kentzea eta beste leku batera eramatea, ez? Hemen ikusi izana zen, kale nagusia bizirik mantendu nahi bazan, hor lehen dizion ekipamendua mantentzea interesgarria zala. Horrek fluju batzuk sortzen ditulako eta jendea horra eramaten laguntzen dulako, ez? Kontrakoa izango litzake, bizi berritu nahi dugun kale batetik horrelako ekipamenduak kentzea. Orduan, erabaki izan bertan mantentzea, handitzea eta birgaitzea. Eta momentu honetan, obra hori martxan dago. Kale nagusiari eragiten dion beste proiektu bat, Guztion Usurbil proiektua da, hau Beterriko udalen ekimen bada, eta ekimen honen helburua da batez ere merkataritzako, herriguneko merkataritza indartzea. Eta merkataritza indartzeko bi estrategia nagusi erabiltzen dira, batetik lokal hutsak kudeatzea eta merkaturatzen laguntzea, eta bestetik espazio publikoa indartzea, egokitzea, erabilgarrigo jartzea. Eta orduan hor, espazio publikoari lotuta, bi proposamen jasotzen dira bereziki, ez? Goikoa da kale nagusia 10-tikan askatasun aldera dagon pasabide ilun bat hobetzea, argitzea, kolore argiz margotzea eta gero irantzulekue artistak mural baten bidez apaintzea. Eta bekaldeko argazkietan ikusten duzue potxoenea, eraikina ikusten duzu hor ezkerrean, atzean,
hori, argazki hori dago kale nagusitik gorantza aterata, ez? Askatasuna plaza alderantz. Espazio hori hor dago, baina gaur egun ez da erabiltzen, ez du inork erabiltzen. Eta pentsatu dana da, agian altzari goxo batzuk jarrita, jendea erakarri dezaken espazio interesgarri bat izan daitekela. Eta bukatzeko, azken puntuari erronka berriak deitu diot, ez? Erronka berrietan, Usurbilek baditu hainbat erronka berri, baina bi ekarri ditut. Bat adibidez da Ilerrizarra. Ilerrizarra duela gutxi ustu egin du udalak, eta espazio hori herriaren bihotzean dago. Hor, ezkerreko kokapen plano edo ortofoto txiki hortan ikusten duzuen markatua hilerria bera nun dagon, hortik iparraldera, hilerri horren eskubira dago kiroldegia. Hilerritik gora daude udarregi ikastetxearen eraikin diferenteak. Hilerritik bera oso gertu daukagu herriko plaza, daukagu udaletxea, da gune oso interesgarri bat, aukera handiak dauzkana, eta aztertu beharko dena zer egin, bai? Eta bigarrena berriz, udarregi ikastetxearen parean dagon beste zelai berde hori, horrek denbora da emaola, zelai hori udalarena da, baina hor ere, aztertu beharko da zer egin, ze behar dagon. Guzti honekin, adirazi nahi nuna zen, herri batek hainbat eta hainbat erabaki hartzen ditula, mota eta tamaina desberdinetakoak, hasi plan orokor batetik, plangintza zehatz edo auzo baten bati dagokiona, urbanizazio proiektu bati dagokiona, eraikin bati dagokiona, ekipamendu baten beharrari dagokiona, eta guztiek behar dute hemen hitz egiten agian guzti hori, ez? Behar dute kontuan eduki zer eragina daukan hor hartzen dian erabakiak ondorengo bizimodua gizarremanekin. Pixka bat horregatik sartu ditut gauza hain desberdinak. Ez gai bakoitzen sakontzeagatik, baizik eta ikusteko gai desberdin guzti horiek dakatela behar hori, eta agian hasieran aipatu dituten irizpide horiek betetzeko beharra, ez? Eta orain, proposatu behar nuna zen, azkeneko bi gune horiek, hemen oso gertu daudenez, agian bukatzen dugunean, jun eta bertan ikusi dezakegula, ea bakoitzari ze ideia sortzen zaion. Eta azkeneko, erronka berrien zea hortan, jarri ditut irudi batzuk aurrek egindako lan batzunak. Hauek dira LH2ko aurrak, Hernaniko langile ikastolakoak. Hor, honekin, izan nahi nuna zen, lehen esan da, ez, aurrek zenbat gauza adirazi ditzasketen oso garrantzizkoak, oso fundamentuzkoak. Nik uste, hezkuntzatik ja hasi beharko genukela kontzeptu asko lantzen, eta ideia oso onak dauzkatela, eta txikitatik ikasi behar dutela gai hauetan, hirigintza gaietan, batzutan hain urrunekoak diruditen gai horietan zerresan handia daukatela, eta parte hartzen ikasi behar dutela. Orduan txandatxo bat irikiko deu, inork komentarioren bat edo galderaren bat egin nahiko balu, arratsaldeko 3 izelarien inguruan. Eta ondoren, Jonek proposatu bezala, joan gaitezke ikustea bi espazio horiek, eta orain esaten ari garen, eta gero eta lurrerago edo jeisten ari garen honetan, ja, erabat
bertara jaistea, ezta? Kaixo, bueno, ni igual tontakeri bat botatzera noa, baina hiria edo herria ibiltzen eta transitatzen duen pertsona baten ikuspuntutik, faltan botatzen dut edo faltan bota izan dut ikuspuntu teknologikoa leia. Teknologiak zelan eragiten digun hirigintzan, eta teknologiak zelan eragiten duen gure ibiltzeko eta transitatzeko moduetan. Batetik, bueno, ez dakit, hasieran bai, bueno, Leirek aipatu da, eta oin ere, harremantzeko moduak, eta hiria aipatu izan dira, eta aipatu da, bueno, Leirek aipatu Playboyena, eta Jane Jacobs atera izan da, behin baino gehiagotan ere, orduan, ulertzen dut, edo ulertu izan dut, nola bait, hirigintzak harremantzeko edo hiriak bizitzeko helburu bat betetzen duela, ez? Helburu bat jarraitzen duela. Hiriak zelakoak izan daitezken edo zelakoak izan beharko luketen. Baina, klaro, batetik da, hiri horiek zelan sortzen diren eta zelan jaiotzen diren horiek mantendu egiten dira urteetan, baina teknologiak aurrera egiten du urteetan. Eta esate baterako Donostiako Alde Zaharra jarriko dugu. Donostiako Alde Zaharrean gaur egun kamera eta sentsore pila daude. Konstituzio plazan zenbat jende sartzen den badakite eta Konstituzio plaza bete egiten baldin bada, ekintzak sortzen dira Donostiako beste toki batean jendea beste toki batzutara bideratzeko. Orduan ja sortzen ari dira gure mugimendua hiri barruan, ez? Ze kaletatik mugitu gaitezken eta ze kaletatik ez garen mugitu behar. Gero bestalde guk ere smartwatchak eramaten ditugu eta GPS-a daukagu mugikorrean. Alegia, badakite hiriko ze puntutan gauden edozin momentutan. Eta etxe barruan ere rumba erabiltzen baldin badugu, rumbak gure etxeko planoak bideratzen ditu ezakindora, eta beraiek ere badakite zein dan gehien, kaixo bea, zein dan guk etxean erabiltzen dugun gela, edo gehiago erabiltzen dugun gela ere zein dan. Asistente pertsonalak ere etxean erabiltzen ditugu. Asistente pertsonal horiek jartzen dira etxeko gela jakin batean, eta orduan informazioa bidaltzen duten toki hortara ere badakite, ze gelatan pasatzen duzun denbora gehiago. Zakite, era berean, aipatu izan da goizean, ez? Etxe bizitzena, eta etxe bizitzak erosteana, eta, bueno, gaur egun, zakit, 1.200 euro inguru irabazten dugunok, eta alkilerrak 600 eurotan, 700 800 ditugunok, naiz eta, zakit, nik ez dut aspiratzen etxe bat erostera, ez 35ekin, ez 55ekin ritmo honetan. Orduan, etxea konpartitu behar baldin badot, 55 urtera arte, 60 urtera arte, argi dago etxeak gaur egun barruan duen struktura hori ezingo dudala jarraitu, sekula. Orduan ja hortik iraultzen ari naiz, edo egokitzen ari naiz. Bueno, ez dakit, gauza guzti hauek sortu zaizkit momentu batean, ez? Ala beharrez, eta baina batez ere teknologia kontan ze eragin daukan, eta zeran itzulbiratu dezakegun errealitatea teknologiatik ere, ikuspuntu feminista batetik. Bueno, hementxe utziko deu, eta honor baitek esan nahi du. Eta, bueno, orain Jonekin egingo dugu bisita hori, eta bisita hori eta ero hartuko dugu, garagardo bat. Mila esker, da bihar arte.